bueno, guk e, sarrikoko beste ikasle batzukin batera, e, sarrikoko ekonomia kritikoko taldea sortu, sortu dugu, e, de, denbora dara magu antolatua, kasira batean, ba, hori e, sarrikoko ikasle asamla da eginen ginen, e, ba, identifikatu genituen e, fakultateko hainbat arazo, arazoi ba, aurre egiteko. Ba, ba, ikas baldintza, zeto zen erreformei eta aurre egiteko, eta bueno, azkenean ba, gure eskubideak eta ba, bermatzeko. Baina, bueno, e, lehen hasi ginen horrekin, lehen gurtutik bai beste eragile batzuk sortu dira, antolatu dira, hauei aurre egiten diotenak, orduan ikusi dugu beharrezkoa, ba, beste esparru bat antolatzea, e, benetan zentratzea e, ekonomia ereduetan eta e, sarrikoko fakultate honetan, ba, irakasten diguten, E, eredu ekonomikoa ba, kritikatzeko eta beste alternatiba batzuk daudela erakustarazteko. Adibidez, guri erakusten diguten ereduo ekonomiko bakarra kapitalismoa da hegemonikoa dena eta bueno, argi dago erakusten dizkiguten erramienta ezberdinek funtzionatzen ez dutela eta nahi deguna da ba ikasle kritiko bat eraiki e, etorkizunean datornari aurre egiteko, eta beste, ba, li, beste ba eredu batzuk daudela jakinarazteko eta e, aurrera egin alistateko. Ba, saltzeko apur bat, pixkat, e, ze helburu jarri gotze gu zen guk, eta ze funtzio e, ekonomia kritikoko talde honi, ez? Ba, Gabriela da moduen da, ba, gaur egun dauen eredue eredu hegemonikoa, i, buelta bat emoti, ez? Eta pixkat, ez? Ba, etorkizuneko ekonomilari izango dizen ekonomilari horrek, ba, minimamente, ez? Ba, ikuspuntu kritiko batetik, e, ikasten dagoena lantzia, eta bai, gero praktikara erutia, e, beren, etorkizunien, ba, lan mundu ezartzen dizene, ez? Orduan e, orokorrean lau funtzio nagusi e, e, ekonomia kritikoko taldeari. Lelengoko izango zen, gaur egun gure fakultadian e, erakusten den eredu ekonomikoa kritika baten eta dago edukisek saiatu zaiatu e, kritikatzen eta eraldatzen, ez, gure kondiziotik, da aldala, ez, ba, universiadean eduki horrek aldatzen saiatu. ez. Hori izango lan funtzioen, bigarren funtzioen izango zen, e, gaur eguneko testun guri sozioekonomiko guztixen dau e, ba, pilpien dau esan gaitez berdinen jorratzi ez, ba, undeukugu e, otxaian e, iruen teteipen inguruko itzaldi bat adibidez, gero ba, dukugu asmo bai kontrakonomia hartu naldi batzuk antolatzeko, Dor ba, lantzeko apurat gaur egun e, pilpien pilpillen dago esan gaixek, ez? E, bari, esan TTIP, izan alda sor publikue, bidera gartasun ekonomiko independentsiana, eta horokorren hainbat itzalde antolatuko dugu, horren e, aferan. E, Horrez gain, be bai iruaren funtzio bat e, zartotze ekonomia kritikoko talde honi, san ikaslei bai bideratzi minimamente, ez, euren e, grado maierako lanak, ez, zeho zertara bideratzi, ez, gaur egun, egiten etxen ez, grado maierako lanak, baina dieneiko gai antzuenak, eta gu bihatza da, ez, ba, gaur egun da zen arazuei, e, soluzioi bilatzeko izetide grado emaierako lan horrek ez, eta ez gelditzea ez hori da bai hirugarren funtzio bat edo helburu bat esartzotzagun ekonomia kritikoko eta azken bat izango san, ez? Ba, benetan gaur egun oso normalizatu izaten gauza bat, ez? Osea ikasleak emotugu e, urtiek formetan gure buru, gure kurrikulumek e, betetan potolotzen, baina gero joteko lan merkatura eta benetan ez itxeko, e, lanik, ez? Eta gobiatzaguna bai, guk hartu iniziatibe, iniziatiba hori eta gure buruek saldu biharrean, ez? Emon vuelta horri eta gu sujetu benetan gure etorkizuneko proiektu hori sortuko da bena, ez? Orden bai bilatzen dugu, ba, ikasle de desberdinen artean taldiek sortzi, jendiek proiektuk e, e, pajeti duko, e, duko be, oza, beran imaginazio guztixe, ez? Eta beran etorkizunien, beran lana izango dan, ba, kooperatiba bat sortu, edo enpresa bat sortu, edo dena dalaku, Eta horrek izango zen, ba, lau funtzioa guztiak esan dutazen Bueno, ba, guzti honekin, iruditzen zaigu hau ez dela, bueno, guztien lana dela, honi buelta bat ematea, eta, bueno, talde hau irekia da, zabala, e, parte hartu nahi duzuen zuen guztiok etorri, zuen aportazioa egin, mila gauz egin daitezke honen inguruan, bakoitzak daukan ideia bota, eta, eta alternatiba den zerbait eraiki, azkenan hori da helburua da, gonarekin hau gurea eraiki, ez? Eta, bueno, ba, etorri, hau da gure lokala, sarrikon gaude, eta zuntzai, bestere. <laughs> Mila esker. <laughs>